Itxurakeriaren motxila. Izana eta izena, gugan ikusten dutena, zein da honena eta altuena, zein da ederrena. Ez da ikusten barrena, eta hori da problema, ispilu baten agertzen alda benetan garena. Jendeak zer pentsatuko, kezkatzen hasi orduko, benetan garen hori galtzen da guztiok lekuko. Motxilarekin zetruko, kirola ezpada gertuko, burua igual baina gorputza ez da nekatuko. La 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 la. Mundua denetik mundu, burua dina buru, ispilu aurrean zenek eta zediruko buru. Itxura bada helburu, ulertu gabe seguru, motxila hori bizi osoan eramango dugu. Motxila hori bizi osoan eramango dugu.